Orain bai, materiala hasiko gara gehitzen, ikasgai batean edo. Bueno, aurreko bideoan prestatu nuen ornodunak eta ornogabeak saltzeko materiala usteko, eta joango gara gehitzen materiala. Gehituko dut hemen ornodunetan, bale? Gero mugitzeko, ikusteko nola mugitzen ziren, atalak, eta gehituko dugu jarduera edo baliabidea. Eta lehenengo kasuan egingo dugu, bada gehienetan egingo duguna, ezta? Eta izango da fitxategiak igotzea. Baldin ez badaukagu hemen nabarmendutakoetan, genekien nola egin, bale? Bilatu hemendik guztiak eta sakatu izarrean. Nik hemen badauka ja fitxategia. Emango diot izen bat fitxategi horri, adibidez ezaugarriak, bale? Eta hemen egin aldut deskribapen bat. Hemen daukazue, animali ornodunen, deskribapenak, ezaugarriak, eta bar. Eta horrein igoko dugu fitxategia, bale? Hemen fitxategian, sakatuko dugu gehitu, aterako dira aukera batzuk, gero joango gara ikusten batzuk, bale? Behar bada zerbitzariko fitxategiak zeintzuk agertzen diren, azken fitxategiak, fitxategi pribatuak edo, hori bada dira importanteenak, baina gehien erabiliko duguna izango da igo fitxategia. Nik prest daukat ja fitxategi bat nire ordenagailuan, eta egingo dudana izango da igotzea. Selekzionar artxibo, eta joango naiz daukadan lekura. Kasu honetan daukat eskriptorioan, animaliak barruan, eta hemen daukat ornogabeak eta ornodunak. PDF bat da, txikipediatik ateratakoa, baina izan alda baitare irudia, dokumentua, kalkulo horria, edozein gauza, niro joango gara ikuste. Esan diogu, txikipedia PDF, hemen jarri aldugu zer gehiago, gorde honera edo, baina txiko dugu dagoen moduan, igo fitxategia. Badaukagu hor fitxategia. Hemendik deskargatu aldugu berriro gero. Hemen badaude gauza batzu, baina bada ez dugu ikutuko, itxura, mugatu eskuragarritasuna, hemen bada ez dugu ezer ukituko inoiz. Utziko dugu dagoen modua. Orduan esango diogu gorde eta itzuli ikastarora, hemen dagoia jarrita gure materiala edo, eta egingo dugun izango da jartzea dagokion lekuan. Ornodunak, ezaugarriak azpian, batzuetan bada kostatzen du pizka bat mugitzea, jazta, hor daukagu ja, ezaugarriak azpian eta ezaugarria dokumentua. Pasaren egunean ikusi genuen, aurreko bideoan ikusi genuen moduan, editatu egiten badugu, eta baldin bagoaz mugitzen eskuinera, izango dugu nahi dugun lekuan. Ezaugarriak eta ezaugarriak. Kaskadaz joango gara antolatzen, orden bat mantentzeko. Ikusten duzuenez, fitxategi bat igotzea oso erreza. Gero ikusiko dugu pizka bat daukitxo horretan agertzen ziren beste aukera batzuk, baina fitxategi normal bat igotzea oso erreza. Desaktibatzen badugu edizioa, ikusiko dugu nola ikusiko duen ikasleak, behitu hemen ez da mantendu, edo ez da nabaritzen hainbeste alde hori, konpondu aldugu, aktibatu edizioa, mugituko dugu pizka bat gehiago zer gertatzen den, mugitu eskuinera, desaktibatuko dugu edizioa, eta orain ja pizka bat barrurago gelditzen da, bilatuko dugu nahi dugun forma, eta hemen ja, sakatzen badugu, ezaugarriak barruan, hor agertuko zaigu dokumentua.